Ni Garazi naiz, administrazioko erdi mailako ikaslea. Eta orain, esplikatu batzugu pixket hemen zeiten dugun. Torri nirekin barnat. Batxiller ikaratzen, eta izten erako zaiak, espero dut entzondara ikera administratibo, klase marketan kontabilidad, eta ere ikatzen dugu teoria pixkot, eta eta hori gutan. Asia ez dinen hauki zartu, joire gara ongi, eta sortzen dugu bat dugu. Ez da batxiller bezala, ematen duzu ikuntzizu gauzozko praktikoki, eta da du Ni naiz Unai Orbegozo, heldu naiz Igatik eta indut heldu naiz batxillergotik, induen letretatik eta orain naiz administraritzako goi maila egite. Orain kontu klase batera sartuko gara. Aurrera! Hemen lortu ditugun gaitasunak, gero ikupela enpresan praktikak behartzen ditugu. 2 urtetan enpresa bat kudeatzeko behar diren ezagutzak gure garatzen ditugu. Inportantzia handia duten gehiengoak informatika, ingelera eta kontabilitatea dira. Eta hementxe daude ematen ditugun ikasgaiak. Ongi etorri, simulazio departamentura. Sartu barra. Hau, Kukupela enpresa da, eta 14 kidek osatzen dugu. Hau, Harrera departamentua da, eta hasteko, Gmailak bidaltzeaz eta erantzuteaz arduratzen gara. Kontratu merkatilak aztertzen ditugu, eta baita ere egin. Bilera deialdiak egin eta bileretan aktak hartzen ditugu. Enpresan sartzen diren dokumentu eta informazio guztia Harreratik pasatu behar da. Hau, kontabilitate departamentua da. Eta hemen, diruzaintzatik pasatzen diren faktura guztiak kontabilizatu egiten dira. Orain kontan, erosketa departamentuan gaude. Hemen, produktuak erosten ditugu. Biltegiaren kontrola eraman eta hornitzaile berriekin harremanetan jarri, edo hornitzaile berriak bilatu. Oraingo honetan, salmenta departamentuan gaude. Hemen, bezeroekin harremanetan jartzen gara, eta bezero berriak bilatzen saiatu. Adibidez, ikusten duten bezala, faktura solen, iten duguna da, bezeroek bidaltzen zizkiguten eskariak faktura solen sartu. Hau, diruzaintza departamentua da. Eta hemen kobrantzak eta ordainketak kudeatzen ditugu. Eta ez den bidez kontrolatu. Eta adi, ez ordaindutako guztiak erreklamatu egiten dugu. Hau, giza baliabide departamentua da. Hemen, langilei altan ematen zaie. Eta langileen kontratuak egin ere. Eta azkenik, hilabete bakoitzeko nominak egin, eta langilei banatzen dizkiegu. Hau, marketing departamentua da. Hemen, egiten duguna da, enpresa kanpoaldera eraman behar duen irudia planifikatu, eta egin beharreko jarduera aurrera eramateaz arduratzen gara. Eskola honek ere Europari begiratzen dio. Gu Erasmus barrenean gaude eta mugaz gaindiko beste programa batzuetan gure ikasleak joaten dira praktikak egitera Europara. Egunon, ni Carmelo Santesteban naiz, 18 urteko zubitarra. Joan den ekainan bukatu nun erdi mailako administraritza zikloa Elizondoko lanbide eskolan, eta iraian hasi nintzen goi mailako administrazio eta finantza zikloa ikasten.
eta aldi berean Inglaterrara etorri nintzen Erasmus praktikak egitera. Irailaren 16an hasi zen abentura. Bertara etorri aurretik gauza asko dituzu buruan. Nolako ote da, nolako ote dira etxean, lanean, buruari 1000 buelta. Beti esaten edo entzuten dugu inglesak oso itxia direla, eta horrek ere burua ostea sortzen du. Baina esan beharra dut guztiz kontrakoa dela, oso eskuzabala dira. Lehenengo eguna ditut oraindik gogoan. Familiak herri guztia erakutsi zidan. Enpresan izugarrizko harrera egin zidaten. Oso lagungarria dira, eta egiten dudan guztiarengatik eskerrak ematen dizkidate. Esperientzia izugarria izan da, ez dut hitzik deskribatzeko. Kultura berri batean murgiltzen zara. Bertako lan ohiturak, etxeko lan ohiturak, jendea ezagutu, hizkuntza hobetu. Hizkuntzaren aldetik aukera ezin hobea da hobetzeko. Nahiz eta lehenengo egunetan ez erraz ulertu, bigarren astetik aurrera gero eta errazagoa da. Erasmusa ahaztezina da, leku guztietik begiratuta. Emozioz betetako 3 hilabete. Momentu honek txarra gainditzen dituzte. Batzuengandik urrundu arren, beste asko ezagutzen dituzu. Pertsona bezala asko handitzen zara. Nire gomendioa esperientzia bizitza da. Lehen esan dudan bezala ahaztezina baita betirako, ez utzi pasatzen eta animatu. Arratsaldeon, Tere Arretxea naiz, administrari ikasi nun, FP bat eta FP bi, eta oso gustuka dut lan hau, paperakin eta jendikin harremana eta agizpolita da, eta animatzen zaituztet ikastera. Balio du edozin biziko edozin gauzaterako.